eta maitasunez egiten dute. Eta guk oso pozik gaude hemen jantokian. Gabon, urtarrilak 10 ditu gaur eta urtero legez larunbatean presoen eskubideen aldeko manifestazioak egin ziren Hego Euskal Herri osoan. Bilbokoan adibidez, ezin izan zuten ohiko moldean egin aurten ere, osasun egoerak galarazi egin duelako, eta Sarek nahiago izan du bere aldarria hiri eta herrietara eramatea 200 bat manifestazioren bidez. Milaka herritar elkartu ziren horietan eta baita Bilboko kaleetan ere, espetxeetako salbuespen egoera buka dadila eskatzeko. Asteburuan milaka eta milaka lagun kalera irten dira euskal presoen eskubideen alde eginez. Osasun egoera dela eta Sarek Bilbon egin asmo zuen mobilizazio jendetsua bigarren urtez jarraian Euskal Herriko hiri, herri eta auzoetara hedatu zuten elkarbizitzarako, bakerako eta etxerako bidean lelopean. Urrunketaren eta euskal presoi ezartzen dizketen gainerako salbuespen neurrien bukaera exigitu zuten manifestariek eta ia 200 tokitatik zabaldu zuten aldarrikapena. Joseba Azkarraga eta Bego Atxa Sareko bozeramaileek adierazpenak egin zituzten Bilbon manifestazioa erdibidera iritsi zenean eta bertan mobilizazioen helburua argi eta garbi nabarmendu zuten. Presoen eskubideen urrapenaren amaiera eskatzea, ez? Eta gure helburua gaur berdina da, presoi aplikatzen zaien salbuespen legedia eta politikaren amaiera eskatzea, zeinak euskal presoen urruntzea, graduen progresioa eta azken finean bakea eta bai elkarbizitza ekiditen duena, ez? Helburu hori bidea elkarrekin eginda lortuko dela adierazi zuten. Mobilizazioen biharamunean datozen urrats eta erronkak zeintzuk izango diren nabarmendu zuten. Erronka berri horien artean, alde batetik elkarbizitza bakerako eta etzerako bidean deritzon agiria plazaratuko dugu hemendik eta egun gutxitara. Bertan espetxe politikaren eta Sarek egindako bidearen inguruan hausnarketa bat egingo dute, baita zentzu horretan egiteke dautenaren inguruan. Era berean 3 milioi kilometro deritzon ekimenarekin ere jarraituko dute. Orain 3 milioi horietatik 2 milioi kilometro eginda dauzkagunean, honen inguruko nondik-norakoak ere egunotan plazaratuko ditugu. Horren bestez, bizikidetzarako, bakerako eta etxerako bideari bultzada ematen jarraitzeko deia egin du Sarek. Bai instituzioetan baita kalean ere lan egiten jarraituko dute finean urte hau urraketen azken urtea izateko helburuarekin. Izan ere, bakegileek antolatuta, 2000 pertsonek parte hartu dute Le Temps Presse, John Jakes Unaik gurekin lemapean urtarrilaren 8an Baionan iraganden manifestazioan eta bertan herritarrek erakutsi zuten prest daudela desobedientzia zibileko ekintzak izango dituen fase berrian parte hartzeko. Asteburuan 2000 lagun elkartu dira Baionan denbora eskasten ari da John Jakes eta Unai gurekin lelopean 3 preso horien askatasuna eskatuz eta presoak kaleratzeko bidea azkartzeko asmoz. Paris mugiarazteko xedearekin herri indarrez eta baita desobedentzia zibilaren bidez ere. San Andres plazan amaitu zuten mobilizazioa 2017an etaren armagabetze eguna markatu zuen toki berean. Anaiz Funosas bakebideko presidenteak hartu zuen hitza eta bake prozesuaren blokeatze fase batean direla ohartarazi zuen. 70 urte baino gehiago dituzten eta 31 urtez preso daramatenak gogoan izanik. Bizi osorako kartzela inposatuz, heriotz zigorrera kondenatzen ditu fiskaltzak. Jarrera mendekatzaile hori onartezina, humiliagarria eta hilgarria da. Blokeo egoera horri aurre egiteko fase berri bat abiatuko dute, esnal eta paroten askatasuna lehenbailen lortzeko helburuarekin. Fase hori ekintza azkarrago, determinatuago eta ikusgarriagoek markatuko dutela azpimarratu zuen Funosasek. Ekintza pertsonalak dira, kolektibo baten baitan burutuak, publikoki asumitua, gardena eta bortizkeriarik gabekoa, bakoitzaren eta demokraziaren errespetuan.
Hauteskundeen atarian estatuaren maila gorenean entzunak izata dute helburu. Emmanuel Macron presidente frantsesari ere mezua egorri diote, duela 3 urte Biarritzen konponbidearen alde egindako adierazpenen ostean izan duen isiltasuna salatuz. Bake prozesuak aintzina egin dezan keinu baikorrik ez erakusten digute, gure ohiturazko manifestaldi eta elkarretaratzeak ez direla nahikoak dosiera zuregana dezazun konbentzitzeko. Zure ardura da, keinu bat egitea. Manifestazioa fase berri baten hasiera izan da. Bertaratutakoek aukera izan zuten izen emateko datozen aste eta hilabetetan izango diren ekimenetan, apirillan izango diren hauteskunde presidentzialen testuinguruan. Otsailaren 18an izango da lehenengo hitzordua. Gurean gaur magazinean Begoatza Sare Euskal Presoen Eskubideen aldeko plataformako bozeramailea izan dugu, gonbidatu nagusi gisa eta larunbateko mobilizazioei begira halaxe egin du balorazioa. Egia da osasun egoerak Bilboko kaleak betetzea ekin bazuen ere, esan bezala, zuk esan bezala, 200 bat herrietan bildu zen jentea, hiriburuetako mobilizazio ez ezik, eta egiten dugun balorazioa urtero legez, baina balorazio oso positiboa izan da, ez? Gainera osasun egoera dela eta parte hartu ezin zutenek ere sareen bitartez egin zuten mobilizazio horien jarraipena, eta beraz egin dezakegun balorazio oso positiboa da. Bestetik eta desegin zenetik 10 urte igaro diren honetan, agenda politiko eta publikoan dira oraindik erakunde armatuak eta ari buruz hitz egitean iragana eta oraina nahasten dira maiz. Atzera begiratu beharrean, baina aurrera begira jartzeko eskatu zien sare plataformak gatazkaren alde bateko eta besteko biktimei, larunbateko lehen biziko zitan elkar bizitzarantz aurrera eginez. Bide horretan haiek argi azaldu zuten gizartea instituzioen aurretik doa. Arratsaldeko manifestazioen aurretik mahai inguru antolatu du Sare Herritarrak Bilbon Euskalduna Jauregian. Gatazka politikoaren 4 biktima elkartu ditu mahaiaren bueltan hain zuzen ere. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak. Besteak beste hizlariek gizartearen rola nabarmendu dute. Manrikeren esanetan, instituzio publikoen aurretik doaz herritarrak askotan horiek egiten dituzten urratsak ezkutatu nahi izaten diren arren. Horretan Zamarreñok errenteriako adibidea jarri du, bera bertakoa baita eta nabarmendu du ezker abertzaleko kide batzuen gertutasuna ere sentitu izan duela. Maider Garziak berriz, ohartarazi du berdinak direla biktima guztiak, esanez, inor ez dagoela inoren gainetik. Era berean, presoen aferaz galdetuta, Manrikek adierazi du araudiak betetzeko daudela eta halaxe aritu da gaiaz. Que lo que no puedo entender y en lo que no estoy de acuerdo es en que, dependiendo del delito que alguien haya cometido, se le aplique una normativa especial. No, los delitos son delitos. Los atentados son atentados, los crímenes son crímenes. Y hay una normativa que aplicar, independientemente de que sea un atentado, de que sea un robo o de que sea cualquier otro tipo de delito. Zamarreñok berriz euren familietatik gertuago egoteko eskubidea dutela azaldu du, baita gradu aldaketak izatekoa. Ordea, justizia badan aurrera egiten lagunduko duela gehitu Zabaltzak eta adierazi presoek euren etxeetatik gertu beharko luketela. Iritzi bereko da Jutzere justiziarik ez bada indarkeria dela iritzita. Eta justizia bada beti izanen da ona beti lagunduko du aurrera egiteko. Baina justizia mendeku bezala erabiltzen baldin bada, alegia, edo beki izan da, justizia beharrean mendekua baldin bada, ez bakarrik presoa dauden pertsonaiekiko, baizik eta bereziki nik uste dut beren familiarekiko. Y si las normas dicen que el preso tiene que recibir, pues aquí no hay nada que discutir. Yo creo que es que ni siquiera tendríamos que perder el tiempo discutir esto. Para mí, sencillamente, lo que habría que hacer es condenar la violencia. Es que es una cosa que yo no puedo, y lo digo sinceramente, no puedo entender cómo la gente no solo no condena, sino que hay gente ahora que parece que coquetea con la violencia, que comprende la violencia, que tolera la violencia. No, es que para mí, antes de empezar, tendríamos que
empezar por ahí. Bestaldetik biktima gisa erabiliak sentitu izan direla ere aipatu dute Jutsek eta Manrikek. Hala Jutsek erantsi du ohikoa dela biktimen minaren erabilera eta nekatuta ere badaudela horrekin. Horrela hainbat izan dira mahai inguruan jorratutako gaiak, sareko kideak izan dira baina ekitaldiari amaiera eman diotenak ezer baino lehen, solasaldian parte hartu dutenen hitzak eskertu dituztelarik. Gainera euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak eskuinari eta eskuin muturrari gogorarazi die urteak igaro direla jada eta desegin zenetik, beraz aurrea egiteko ordua badela. Argi dago sufrimendu hori arintzeko eta aukera berriak irekitzeko, zauriak sendatzeko eta elkar bizitzan aurrera egiteko borondatea badagoela. Aurrerapen positibo horiek ordea batzuentzat ez dira nahikoak. Euskal presoen kolektiboak adierazpenen bat egiten duen bakoitzean, jarraian beste eskakizun bat dator. Hori guztia ez ahaztu, legeak ezer eskatzen badu ere. Zenidarik ez, bizitarik gabe, hori izan du leloa azken urteotan euskal presoak zeuden Urruneneko kartzeletara 11 bidaia egin dituen Mirentzin gidarien taldeak eta urteotan guztiotan bete du bere helburua, baina egoera hori aldatu joan ahala, haien beharra ere urrituz joan da, eta Mirentzin gidariek bukatu dute euren bidea. Bakarrik ez dagoenez, beharrik barkatu ez dagoenez gero, jada ez dira bidaia gehiago egiten ari. Urruntzearen itsasorik ezean sobran daude portuetara iristeko belaontziak eta enbeste bidaia egin dituzten furgonetak saldu egin dituzte jada Mirentzin gidarietako kidek kalkulatu dute urtero 700 gidari voluntariotik gora aritu direla furgonetak gidatzen. Euskal Herrian antolatutako 9 taldek koordinatu dute guzia, herrika edo eskualdeka eta lana ahalik eta gehien banatzen saiatu dira gidari bakoitzak. Urtean bidaia bakarra egiteko moduan 2021ko maiatzean egin zuten azken bidaia. Oraingoan ekonomia arloari helduta, Aiara de Urreta kazetaria egonda. Gaurkoan Bilbon izan ere, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak larun batean mobilizazioak egingo ditu Euskal Herriko herri eta hirietan mugimenduak 4 urte betetzen dituelako batetik, eta Espainiako gobernuak onartu beharri duen pentsio erreforma egoeraren kaskartzea dakarrelako bestetik. Entzun dezagun. Astelero legez pentsiodunak kalera atera dira, gainera asteon hainbat protesta eta ekimen egingo dituzte pentsiodunek. Urtarrilaren 15ean larun bata 4 urte betetzen ditu mugimenduak eta urte hurrena ospatu ez ezik pentsio erreforma ere salatuko dute. Larun batean Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak egingo dituzte, baita Ondarru, Tafaia, Lizarra, Altsasu eta Eibarren ere. Bihar Donostian Tabakaleran agerraldia egingo dute pentsiodunek, manifestazioan babesa helarazi dieten eragileen berri emoteko eta gaurko elkarretaratzean Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak horren berri eman digu. Orduan, ze motako babesa jaso ditugu orain arte? Normalean gurekin mobilizatzen diren sindikatu guztiak, hor da Euskal Herria osaten dutena gehiengo sindikala, eta sindikatuz gain babesa eman digute gazte kolektibo batzuk, zeniden elkarte batzuk, hau da zenidea dauzkaten sare goitzetan, eta espero dugu egun egotan ere kolektibo feministe partetik babesa jasotzea. Bestaldetik, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea bildu da gaur ekonomia alorreko eta alderdiko bozeramaileekin lan erreformari buruz eztabaidatzeko eta bestetik gaur goizean ere, Labek prentzaurrekoa egin du eta sindikatuko idazkari nagusiak berretzi egin du Espainiako gobernuak onartutako lan erreforma ezin dela babestu. Lab sindikatuak agerraldia egin du gaur goizean, lan erreformaren analizia egiteko eta sindikatuak emango dituen hurrengo urratzen berri emateko ere. Bertan, sindikatuak berretsi du ez dela egongo ez kontraerreformarik, ez indargabetzerik, ez lan harremanen modernizaziorik.
eta Hego Euskal Herrian esparru propio baten alde lan egingo duela azaldu du sindikatuak. Gainera, Garbine Aranburu Labeko idazkari nagusiak azpimarratu du euskal langileak ez daudela ordezkatuta elkarrizketa sozialen mailan. Madrileko elkarrizketa sozial horretan ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko langileak, ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko gehiengo sindikalak, eta argi eta garbi esan behar duguna da akordio horrek ez diela erantzuten gure aldarrikapenei. Eta guk gure ustetan eta sindikatu moduan pentsatzen duguna da gure kontrako jarrera irmo azaldu behar dela, erreformaren kontrako jarrera hori irmoki azaldu behar dela. Eta gaiaz aldatuta, etzera begira, Maika Telebistara begira, Nafarreuei saioaren denboraldi berria astear da eta asteazkenean, hilaren 12an, izango duzu lehenbiziko zita gaueko 10etan. Ona aurrerapena, ez galdu? Kaixo Jasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu. Lantz, Ultzama eta Atetz. Ni egiten dut ziripot. Ziripot? Bai. Zer da? Bada hemen herriko lehenotzegon potolo bat, eta orain zinez potolo hori. Ironda 86. urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, gu animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela. Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herri kirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak, eta gero dena etorri da. Horrez gain, aurretik ikusi genuen hitzekin izango da 22. korrikaren leloa, hizkuntza bat hitzekin osatzen den arren, ekintzek eraikitzen baitute hizkuntza baten komunitatea aurtengoan, eta hori guztia kontutan hartuta aekak eta korrikak Pirritz, Porrotz eta Mari Mototz omendu egin dituzte euskararen alde, azken 34 urteetan adierazi duten konpromisoagatik eta ekinagatik. Laurogeita zazpian emandako bideo horri edo utzitako bideo horri jarraipen egin diotelako eta euskararen transmisioan itzelezko garrantzia hartu dute. Zergaitik? Batez be, euskaraz aritu izan direlako 34 urtetan zehar, eta guraso ume guraso transmisio hori bermatu egin dutelako. Komunitatea gara, euskaratik eta euskaraz. Eta egiten dugu amets. Ze bestela, nola ulertu Euskal Herrian alako gure zirkua izango benuenik. Hola, tía, zai dago! Bai, mira, hori egia, zai dago! Ateratzeko plea, Jesusko asperturik gozan, baina hemen txidao! Euskal Herriko malabariztarik onena!
Kiroletan berriz, Djokovic askatzeko agindu du epaia. Kalere baliteke Australiako gobernuak bisa berriz kentzea tenislariari eta herrialdean sartzea debekatzea 3 urterako. Aske geratu da Novak Djokovic tenislaria Australiako gobernuak bisa kendu eta hotel batean 4 egunez atxiki ostean. Auzia ikertu duen epaileak askatzeko agindu du, eta argudiatu du tenislariari bisa kentzeko erabakia ez duela zentzurik, eta kirolariak ez duela behar adina astirik eduki bere abokatuekin edo Australiako irekiaren antolatzaileekin hitz egiteko. Urtarrilaren 6an hasi zen tenislari serbiarraren eta Australiako gobernuaren arteko tirabira. Kirolariak ez du koronavirusaren aurkako txertorik hartu, eta iaz txertoen aurkakoa zela adierazi zuen Djokovicek. Australian sartu ahal izateko txertoa hartzetik salbuetsita dagoela dioen mediku txostena aurkeztu du urteko lehen txapelketan dian jokatu ahal izateko, eta Melbourneko gobernuak ura onartu ostean, herrialdekoak atzera botazion bisa jokalariari, baimena faltsua zelakoan. Geroztik asilo eskatzaileentzat Melbournen daukaten hotel batean ertxirik egon da kirolaria. Mobilizazioak izan dira egunotan Djokovic askatzezaten, bai itxita egon den hotelaren aurrean baita Belgradon bere herrialdeko hiriburuan. Pozez hartu dute tenislariaren zaleek epailearen erabakia, baina Australiako irekiaren atariko lehia hau ez du guztiz irabazi Djokovicek. Australiako immigrazio ministroak badu eskumena tenislariaren bisa berriz ere bertan behera usteko. Estatuko abokatuak eta epaiak berak berretsi dutenez. Eta hori egitekotan, 3 urterako ere debekatu diezaiokete herrialdean sartzea. Horiek horrela, ikusteko dago munduko tenislari honenak urteko lehen txapelketa handian parte hartu ahal izango duen. Eta gaurko albistegiari amaiera emateko hortze duzue, orain bat gara kantua ibilbedi eta Broken Brothers Brass Band taldeen eskutik horren bueltan. Gaur eguerdian begoatza, sareko bozeramaileak emandako elkarrizketa izango duzue berriro ikusgai, ez galdu. Kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Ezik soilik izarak gaur kantua nauzu, orain bakara. Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Ezik soilik izarak gaur kantua nauzu, orain bakara. Zapean bildu duzu ahotsa, inork ez gaitu ezagutzen. Negua da, eta zu hotzik egiten. Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Gaur kantua nauzu, orain bakara. Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Ezik soilik izarak gaur kantua nauzu, orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Orain bakara. Bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu, zara naiz gara.
gainetik soilik izara, gaur kantua nauzu orain bat gara. Milian kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantua nauzu orain bat gara. Milian kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantua nauzu orain bat gara. Milian kantatu ezin, gaur kantua nauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantua nauzu orain bat gara. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Bego Atxa, Zareko bozeramailea, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion eta eskerrik asko. Aurten ere, larunbatean ezin izan zen posible egin Bilboko ohiko manifestazio handi hori, baina 200 herri baino gehiagotan milaka lagun bildu ziren euskal presoen eskubideen alde. Zein da valorazioa? Bai, hala da. Egia da osasun egoerak Bilboko kaleak betetzea ekin bazuen ere, esan bezala, zuk esan bezala, 200 herrietan bildu zen jentea, hiriburuetako mobilizazio ez ezik, eta egiten dugun valorazioa urtero legez, baina valorazio oso positiboa izan da, ez? Gainera osasun egoera dela eta parte hartu ezin zutenek ere sareen bitartez egin zuten mobilizazio horien jarraipena, eta beraz egin dezakegun valorazio oso positiboa da. Alde batetik presoen eskubideak bermatzea eta bestetik baita ere salbuespenezko espetxe politikarekin amaitzea eskatu zenuten, beste behin. 2021 urtean urrats batzuk eman direla, esan daiteke, eta azaldu duzuenez 2022 urtea mugarri izatea espero duzue. Bai, urtero berdina aldarrikatzen dugu, ez? Azken urtea izan dadila presoen eskubideen urrapenen azken urtea izan dadila, ez? Eta horretan lanean dihar dugu eta ia benetan 2022 urtea hau azkena dela esan dezakegun. Urruntzaren bilakaera zein izan da azken urte hauetan? Azken finean, egia da urte hauetan urruntzeari dagokionez pausu batzuk eman direla, pausu horiek nolabait adierazgarriak izan direla, ordura arte eman diren pausuak oso geldoak izan dira, hauek ere ez dira benetan oso azkarrak, eta ez dira bere alakoan eman, baina egia da bilakaera bat eman dela, baina hala ere asko dago egiteko urreratzeari dagokionean, izan ere 185 bat preso euskal presotik, 90 bat oraindik ere Euskal Herriko espetxetatik kanpo daude, ez? Eta horren adierazgarri da lan egiten jarraitu behar dugula, ez? Horregatik espero duzu 2022 urtean Euskal preso guztiak Euskal Herriko espetxeetan behintzat egotea. Horretarako borondatea ikusten duzue instituzioen aldetik? Printzipioz, bai, Eusko Jaurlaritzari dagokionean, urrian espetxe politikaren eskumenen eskualdatzea eman zen, eta oraindik valorazio bat egiteko goizegi baldin bada ere, behin eta berriz, bai Jaime Tapia jaunari eta bai Eusko Jaurlaritzari horretarako borondatea entzun izan diogu, ez? Eta ez daukagu kontrakoa pentsatzeko, momentuz behintzat, kontrakoa pentsatzeko inolako irizpiderik, orduan... Urte honetan zehar lortuko ez balitz, zein izango litzateke irakurketa? Beno, gurea behintzat lanean jarraitzekoa, eta bai kaleetan eta bai instituzio maila horiek errefortzatu egin beharko lirateke, eta irakurketa berdina, ez? Urrapenekin, presoen eskubideen urrapenekin jarraituko litzatekela. Bitartean, eta horixe ekiditeko, ez da, gehiengo sindikalarekin, eta baita ere alderdi politiko desberdinekin elkarlanean ari zarete, harremanetan ari zarete, eta elkarlan hori azpimarratu duzu, ez, helburua lortzeko? Bai, hala da, egia da Sarek bere ibilbidea hasi zuenetik, gerturatu zaizkigun eragile politiko, sindikal, sozialak areagutuz joan direla, eta beraien elkartasuna adierazi digutela lan edo ekin horretan, ez? Eta hori oso aberasgarria da, eta bide egiten laguntzen dugu, ez? Hainbat auzi, oraindik ere konpontzeke dira, ez da? Preso gaixoen auzia hor dago, baita ere adinekoena. Bai, hala da, oraindik ere oker espaldin banago, 16 preso gaixo daude, adinekoen preso kopurua ere nahiko altua da,
eta hauek kalean egon beharko lukete, eta ez guk esaten dugulako, legeak horrela esaten duelako, ez, kode penalak berak aurre ikusten du gaixo dauden presoen etxeratzea, ez? Orduan hori ere bete beharra dago. Motxiladun umeen egoera ere ezin dugu ahaztu, urtarrilaren amaieran 3 urte beteko ditu izadik, eta abenduan iragarri zuten gurasoak Euskal Herrira ekarriko zituztela eta baita ere aitari, Iñigo Gutierrezi, 3. gradua emango ziotela. Berririk alda horren gainean? Horren inguruan egia da Iñigo Gutierrezi aitari 3. gradua arrasagutu zaiola, gaur egun 3. gradu hori oraindik ez da gauzatu, arrasagututa dauka baina ez da gauzatu, hemendik eta uste dut 6 hilabetetara gainera 3 laurdenak beteta izango dituela eta kaleratzea aurreikusiko litzateke, baina oraindik ere arrasagututa izan arren ez da benetan beren beregi gauzatu. Eta amaren egoerari dagokionan ere, hori amaren egoera uste dut, ama ja Euskal Herriratu espaldin bada, Euskal Herriratzeko erabakia ere hartuta dagoela. Beraz, zein eszenatoki aurreratu daiteke izadik 3 urte betetzean? Printzipioz 3 urte betetzen duenean, suposatzen da, aitak kalean egon beharko lukela eta aitarekin geratuko litzatekela. Hildo honetan eta azken urteetan emandako bilakaerari buruz, sarek txosten bat prestatzen ari zarete, bai kartzela politikari buruzko azterketa bat eginez eta aurrerantzean etorkizunera begira gelditzen denaren baitan, ezta? Zintzuk izango litzateke gakoak? Azken finean, txostena nahiko luzea da, baina zuk ederke laburtu duzu, ez? Txosten horretan, espetxe politikaren bilakaera bat jasoko dugu eta bai gure ibilbidearen bilakaera bat, hau da, nondik gatozen eta noragoa zen, ez? Eta espetxe politikari dagokenan berdina, nondik hasi den eta zei bilbide egin den zentzu horretan, ez? Eta zeintzuk diren etorkizuneko helburuak horri begira baita, noski. Zein da txostena egitearen helburu nagusia? Azken finean gure ibilbidearen eta espetxe politikaren ibilbidea ikustea eta nabarmentzea, zein izan den eta gizarteak horren berri eta horrekin ere zer gertatu den argi izan dezala eta ikusi dezala, ez? Lehenago aipatu duzu Eusko Jaurlaritzak dagoeneko espetxe eskumena bere gain duela, oraindik ere goiz den arren erabakiak zeintzuk izan diren ikusteko, edo aldaketak zeintzuk izan diren edo izango diren ikusteko. Zer espero duzu, zen nolako aldaketak eman daitezke? Gu konformatuko ginateke azken finean legedia errespetatzearekin, presoi dagokien legedia errespetatzearekin nahikoa izango genuke. Ez dugu aplikazio berezirik eskatzen, ez dugu bestelako aplikaziorik aplikatzen, legedia orokorra aplikatzearekin konformatuko ginateke, ez? Eta horretarako errepikatzen dut borondatea adierazi du Eusko Jaurlaritzak eta ez daukagu printzipioz kontrakoa pentsatzeko beste pentsaerarik, vamos. Gizarteratzearen aldeko apustua egingo duela adierazi du Eusko Jaurlaritzak, espetxe eskumena bere gain izan da, hori nola ulertzen duzue? Egia da Eusko Jaurlaritzak kasu honetan Jaime Tapiak erabili duen asepzioa dela, suposatzen dut horrekin esan nahi duena, berari galdetu beharko litzaioke, baina horrekin esan nahi duena da, suposatzen dut presoen jarraipen gertuago bat egingo dela eta presoaren ezaugarri konkretua kontuan hartutakoa. Esain orokorra, baizik eta preso bakoitzaren ezaugarrei bideratutako ibilbidea kontuan hartuko duela. Eta gizarteratzerako orduan ere pausoak emango direla. Horrela adierazi du eta espero dugu benetan horrela izatea. Behin Euskal presoak Euskal Herriko espetxeetan izan da, urrengo fasea, bigarren fasea deituriko hori, zein izango litzateke? Ez dakit egia esan, bigarren faseaz aritzerik badaukagun, izan ere oraindik lehendabiziko fasean baiti dugu, ez? Azken finean gure helburu nagusinak Euskal presoen urreratzea da, graduen progresioa, gaixo dauden presoen etxeratzea, eta oraindik ere fase horretan, lehendabiziko fase horretan lanean dihardugu eta aurretiaz adierazi bezala ez, oraindik ere horretan, fase horretan lan asko egiteko daukagu, beraz uste dut oraindik bigarren faseaz hitz egitea goizegi izango litzatekela. Urrunketan aurrera pausoak ematen ari den bezala, ez bezala, hobeto esan da, gradu progresioan oztopoak egon badira, zein da egoera?
Azken finean, gradu progresioari dagokionez, dauden euskal presoetatik 9 baino ez dira aurkitzen 3. graduan, eta eragozpen nagusia entzutegi nazionalak berak jartzen du, ez? Azken finean, junta tratamenduak, hau da, presoaren jarraipen zuzena egiten duen junta tratamendu horrek erabaki bat hartzen du, hau da, 3. gradura pasatzeko erabakia, edo eta bai permiso batzuk emateko erabakia, eta fiskalak erabaki hori elegin egiten du, elegite hori entzutegi nazionaleko epaiaren gana heltzen da, eta epaileak askotan muga jartzen ditu, edo eta junta tratamenduak aurreikusitako gradu aldaketa edo permiso horiek ekiditen ditu. Eta ulergaitza da, azken finean, norbaitek presoaren jarraipena egiten baldin badu eta presoaren ibilbidea kontrolatzen baldin badu, junta tratamendua delako. Orduan azken fiskalak edo eta bai entzutegi nazionalak azken instantzian junta tratamenduak esaten duena junta tratamenduaren gainetik jartzen da, eta ez dugu ulertzen. Eta erabaki judizial horien aurrean zer egin daiteke? Lanean jarraitu eta salatzen jarraitu. Azken finean erabaki judizialak dira, elegitez ez ezik, dagozkion elegitea jartzen ez ezik, hori jaguri ez dagokigu, baina dagozkion elegitea jartzea ez ezik, lanean jarraitza eta goera horiek salatzea. Juridikoki ez ezik, politikoki ere badirudi, alderdi politiko batzuek eta edabide batzuek ere, oztopoak jarri nahi dituztenik badagoela, entzun dugu, azken asteburuan, adierazpen batzuk, eskumako alderdien aldetik, batez ere, Espainiar eskumako alderdien aldetik, gizarteak nola erantzuten die horrelakoei? Larunbateko ekimenen bitartez, mobilizazioen bitartez eta konfrontatuz, ez? Konfrontatu era baketsu batean esaten dute, konfrontatuz eta behin eta berriro erakutziz, haiek saltzen dutena eta esaten dutena ez dela egia. Arriskurik ikusten duzu Espainiako gobernua aldatuz gero, eskumako gobernu bat jarriz gero, euskal presoak berriro ere urruntzeko aukera? Urreratzeak ematen diren bezala, urruntzeak eman daitezke. Guk beldurra urruntzeetan baino paralizazioan daukagu, ez? Hau da, orain arte eginiko lan hori, gutxi baldin bada, baina eginiko lan hori, edo emaniko aurrera pausu horiek bertan bera geratzea, ez? Hori izango litzateko gure beldurrik nagusiena. Bitartean, eta batzuek zalaparta sortu nahi duten bitartean, Euskal Herrian aldiz, pauso sendoak ematen ari dira bizikidetzaren alde, eta horren adibide, sarek manifestazioaren aurretik larun batean antolatutako mahai inguru hori, ezta, biktima desberdinekin. Zer nolako garrantzia dute horrelakoek? Larunbat goizekoa, biktimen elkarteratzea oso eredugarria izan zen. Azken finean, indarkeria desberdinetako biktimak bildu zituen ekitaldia izan zen, eta erabat eredugarria, ez? Azken finean, biktima guzti horiek gauza mankomun bat daukate, mina dena, eta min hori, eta ez dundik esaten, beraiek ere esan zuten mina, inoiz ezin daiteke monopolizatu, ez da instrumentalizatu, ez? Eta oso eredugarria da, eta da asko daukagula Euskaldunako ekitalditik ikasteko bai. Bizikidetzaren konponbidean, ezan daiteke gizartea aurretik doala, instituzioen aurretik doala? Horrela ematen du, ez? Azken finean, instituzioek ematen dute gizartea esandakoaren zain daudela zerbait egiteko, ez? Eta erabat bateragarriak dira, bai instituzioetan egiten den lan alde batetik, eta bai kaleetan gizarteak egiten duen lana, ez? Eta bizikidetzak klabe honetan, zein gako nabarmenduko zenituzke? Lana eta gizarteak berak egiten dituen mobilizazioak elkarbizitzarako eta bakeen nahi horrekin, ez da? Euskal presoen egoeraz ari garena, ezin dugu ahaztu koronavirusa, ez da? Gogor jo du gurean, baita ere aldaera berriak, kutsatzen gorakada egonda, kartzeletan zer moduz? Egia da, kartzela desberdinetan, zuzendaritzak erabaki desberdinak hartzen dituztela, baina bai ikusten ari gara hainbat eta hainbat kartzeletan jada bai bisak eta bai bizitak mugatzen ari direla. Eta horren adibide dugu adibidez Izadirekin gertatzen dena. Izadi adibidez Gabonak pasatzera, oporregun hauek pasatzera kalera atera zen, eta orain berriro sartzerako orduan norbaitek espetxe horretan positibo eman zuen, eta ez dago amarekin bueltatzeko aukerarik bederen egoera hori, COVID-ak eragindako egoera hori bukatu bitar.
bitartean. Berez ere, neurriak indarrean jarraitzen dute COVID-aren aitzakiarekin. Hori da, eta gizartea COVID-ari egokitu baldin bazaio, ondo legoke espetxeak ere COVID egoera horri egokitzea eta bestelako baliabideak aurre ikustea mugak suposatzen ez dituenak, ez? Azkenek ere galdetuko dizut, berriro ere gogoan ekarrita larun bateko ekitaldi hori, nola ikusten duzu Euskal presoen aldeko mugimendua? Beno, indartsu, lehen esan bezala eragile politiko, sindikal eta sozial desberdinek parte hartzen dutela, beraz anitza ere bada, eta posgarria, hori posgarria da, ez? Zenbat eta gehiago, hobeto. Ikusiko dugu zertan gelditzen den 2022 urte hau, Begoatxa, Zareko bozeramailea, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, 11 egin. Hamaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu hamaika.eus bat izan 11 egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar. Hamaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Hamaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, 11 egin. Gabon bagaude berriro Solazaldian, gaur Isar Castillorekin, ongitorri, eta Carlos Renedorekin, ongitorri, bai. Eta nola ez, lehengo gaia jorratzeko asteburura jarriko gara begira, izan ere, milaka herritar elkartu ziren larun batean, Sarek deitutako manifestazioetan Euskal Presoen aldeko urratzak egiteko eskatzeko 200 bat mobilizazio egin ziren eta Bilbokoa esoikoa izan zen arren, jendetsua izan zen ere espetxeetako salbuespen egoera, bukadadila aldarrikatu zuten urruntzea ez ezik, graduen progrezioaren blokeoa eta espetxe baimenak lortzeko sailtasunak salatu zituzten 2022 urtean egoera aldatzeko mugarri izatea espero du Sarek. Ikus dezagun. Asteburua milaka eta milaka lagun kalera irten dira Euskal Presoen eskubideen alde eginez. Osasun egoera dela eta Sarek Bilbon egin asmo zuen mobilizazio jendetsua bigarren urtez jarraian Euskal Herriko hiri, herri eta auzoetara hedatu zuten elkar bizitzarako, bakerako eta etxerako bidean lelopean. Urrunketaren eta Euskal Presoei ezartzen dizketen gainerako salbuespen neurrien bukaera esegitu zuten manifestariek eta ia 200 tokitatik zabaldu zuten aldarrikapena. Joseba Azkarraga eta Begoatxa Sareko bozeramaileek adierazpenak egin zituzten Bilbon manifestazioa erdibidera iritsi zenean eta bertan mobilizazioen helburua argi eta garbi nabarmendu zuten. Presoen eskubideen urrapenaren amaiera eskatzea, ez? Eta gure helburua gaur berdina da, presoi aplikatzen zaien salbuespen legedia eta politikaren amaiera eskatzea, zeinak Euskal Presoen urruntzea, graduen progresioa eta azken finean bakea eta bai elkarbizitza ekiditen duena, ez? Helburu hori bidea elkarrekin eginda lortuko dela adierazi zuten. Mobilizazioen biharamunean datozen urrats eta erronkak zeintzuk izango diren nabarmendu zuten. Erronka berri horien artean, alde batetik elkarbizitza bakerako eta etzerako bidean deritzon agiria plazaratuko dugu hemendik eta egun gutxitara. Bertan espetxe politikaren eta Sarek egindako bidearen inguruan hausnarketa bat egingo dute, baita zentzu horretan egiteke dautenaren inguruan.
Era berean 3 milioi kilometro deritzon ekimenarekin ere jarraituko dute. Orain 3 milioi horietatik 2 milioi kilometro eginda dauzkagunean, honen inguruko nondik-norakoak ere egunotan plazaratuko ditugu. Horren bestez, bizikidetzarako, bakerako eta etxerako bideari bultzada ematen jarraitzeko deia egin du sarek. Bai instituzioetan baita kalean ere lan egiten jarraituko dute finean urte hau urraketen azken urtea izateko helburuarekin. Eta zuek pertsonalki nola baloratzen dituzue larunbateko manifestazio jendetsu horiek? Nire ustez azken gaude bidean gaude hainbat urtez, baina badakigu hainbat agente anitza gehitzen diren arren, beti jarraitzen dugu gobernuan dauzenen aldetik entzuten halako mobilizazioak ez dabiela laguntzen desblokeoak egiteko, eta nik galdentzen doana da hauek oztopatu egiten badute aurrerapenak, eta eurak orain Eusko Jaurlaritzak izan da kartzelen kompetentzia, ez egitearenak zer oztopatzen dago. Ze azken finean, hori da nik luzatzen dotzien galdera. Ze jarraitzen dugu salbuespen lege baten menpe, badakigu dauzela pilo bat preso bere kondenaren irurlaurdena bete indutela eta on beharko liratekela 3. graduan edo igual hori libertad kondizional horretan eta ez dauzela betetzen. Beti gaude, dago deshumanizazio bat prozesuaren alderantz eta bebai kolektiboaren alderantz gobernuen aldetik. Ez dugu ikusten zenbat min dakarren egoera honek, ez dugu ikusten, edo eurak ez dabe ikusten zenbat kilometro, zenbat gastu jarri behar dute familiek zenideak ikusteko, eta ematen du beti gure aldarrikapenak direnean, edo EPP-karen aldarrikapenak direnean, ez direla baliogarriak batez ere. Baina ikusten dugu gure herriak, nire aldetik oso pozik zelan herriak erantzuten dauan beti presoen aldeko mobilizazioak direnean. Eta zu, Carlos, gainera egon zinela hemen gurekin zuzenekoa jarraitzen. Nik egiten dut balorazio positibo bat, hau da, 10 urte pasatu direnean eta iragarri zuenetik zuetena, preso politikoen gaia edo afera egotea erdigunean eta oraindik euskal jendarteak erantzuten duen moduan manifestazio potentak segurazki igual urteko ekimen potentena oraindik bada horlako manifestazioa, hori oso positiboa da, horrek esan nahi du, badela gai bat politikoki konpondu behar dena eta badagola bultzada hori jendartean. Baina, zoritxarrez ere, badago beste alde bat dela, amarertuta gero, oraindik egon bar garela, exigitzen eskubide minimoak. Zaudeia, Ipar Euskal Herrian bai daude planteatzen beste pausu batzuk, baina oraindik gaude exigitzen, Izarrek esan duen moduan, dagoen salbuespen legedia amaitzea eta hori niretzako negatiboa da. Eta gero, bai aipatzea, uste dut oso positiboa dela, hemen ez da gertu, baina Ipar Euskal Herrian egin zuten ekimenean, nola ja planteatu dute blokeo apurtzeari begira, beste pausu bat ematea eta desobedientzia ekimenak egitea, eta jada 150 lagunek eman dute izena presa delako beste pausu bat emoteko, eta hori uste dut interesgarria dela, azken finean bilatu olako elementuak apurtzeko egun dagoen blokeoa. Azken finean, beti gobernutik daude berbaiten reparazio hitzaz. Baina reparazioa ematen dau bakarrik emon behar dela alde batetik, dala, etaren presoak direla eta presoen aldekoak izan behar direla hitzonak eta pausuak, eta ikusten ditugu nola ez, eskatu dabe adibidez zenidei era konkretu baten mugitzea, eurak dauz pasuak emoten, baina beti jarraitzen dute eta beti
Etak 10 urteren zuetena egon arren, beti daude exigitzen gero eta gehiago, gero eta eze behar dozue. Etak utzi zituen armak, konflikto bat dau, hemen liskar bat dau eta bertan, eskutitz edo karta jarri behar dira, eta esan, nola ingo dugu erreparazioa. Zer reparazioa heldu behar da, liskar baten beste, bi heldeetatik, ez balde batetik. Jarraitzen dabe, hainbat adibidez biktima gobernuko zera, talde armatu horien barkamenak eskatzea. Inork ez ditugu eskatuten, baina badakigu existitu direla. Orduan, zer da erreparazioa eurentzat? Gu burua jeistea eta baietz eta hemen esan guztiari, edo bai jakitea zer gertatu dan eta benetasko historia kontatzea eta bi aldea kontatzea, ez? Hor egon zan oso polemiko izan zan, zelan ere oango ditu ikastoletara edo eskoletara etaren biktimen relatoa. Bueno, barkatu. Nire umeak ez badabe errelatu guztiak entzuten, ez dabe bakarrik entzungu zuen kontua. Horrek ez du esan nahi ez dugula ulertzen erreparazioa behar dala, edo behar danik. Bai, baina, klaro, kontatzen, karta guztiak eta konfliktuaren edo liskarraren alde guztiak. Bai, oztopoak eta bi alde horiek aipatu dituzua izan ere manifestazioaren aurretik, Bilboko Euskalduna jauregian bildu zituen zarek alde bateko eta besteko biktimak aurrera begira jartzeko, elkarbizitzan aurrera egiteko xedearekin, eta bertan esandakoak bildu ditu Carolina Suárez lankideak. Euskalduna jauregian, gatazka politikoaren 4 biktima elkartu ditu Maiaren bueltan hain zuzen ere. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak. Besteak beste hizlariek gizartearen rola nabarmendu dute. Manrikeren esanetan, instituzio publikoen aurretik doaz herritarrak askotan horiek egiten dituzten urratsak ezkutatu nahi izaten diren arren. Horretan Zamarreñok errenteriako adibidea jarri du, bera bertakoa baita, eta nabarmendu du ezker abertzaleko kide batzuen gertutasuna ere sentitu izan duela. Maider Garziak berriz, ohartarazi du berdinak direla biktima guztiak, esanez, inor ez dagoela inoren gainetik. Era berean, presoen aferaz galdetuta, Manrikek adierazi du araudiak betetzeko daudela eta halaxe aritu da gaiaz. Que lo que no puedo entender y en lo que no estoy de acuerdo es en que, dependiendo del delito que alguien haya cometido, se le aplique una normativa especial. No, los delitos son delitos. Los atentados son atentados, los crímenes son crímenes. Y hay una normativa que aplicar, independientemente de que sea un atentado, de que sea un robo o de que sea cualquier otro tipo de delito. Zamarreñok berriz euren familietatik gertuago egoteko eskubidea dutela azaldu du, baita gradu aldaketak izatekoa. Ordean, justizia badan aurrera egiten lagunduko duela gehitu Zabaltzak eta adierazi presoek euren etxeetatik gertu beharko luketela. Iritzi bereko da Jutzere justiziarik ez bada indarkeria dela iritzitan. Eta justizia bada beti izanen da ona beti lagunduko du aurrera egiteko. Baina justizia mendeku bezala erabiltzen baldin bada, alegia, edo beki izan da, justizia beharrean mendekua baldin bada, ez bakarrik presoa dauden pertsonariekiko, baizik eta bereziki nik uste dut beren familiarekiko. Y si las normas dicen que el preso tiene que recibir, pues aquí no hay nada que discutir. Yo creo que es que ni siquiera tendríamos que perder el tiempo discutir esto. Para mí, sencillamente, lo que habría que hacer es condenar la violencia. Es que es una cosa que yo no puedo, y lo digo sinceramente, no puedo entender cómo la gente no solo no condena, sino que hay gente ahora que parece que coquetea con la violencia, que comprende la violencia, que tolera la violencia, ¿no? Es que para mí, antes de empezar, tendríamos que empezar por ahí. Bestaldetik, biktima gisa erabiliak sentitu izan direla ere aipatu dute Jutzek eta Manrikek. Hala, Jutzek erantsi du, ohikoa dela biktimen minaren erabilera eta nekatuta ere badaudela horrekin.
Horrela hainbat izan dira mahai inguruan jorratutako gaiak, sareko kideak izan dira, baina ekitaldiari amaiera eman diotenak ezer baino lehen, solasaldian parte hartu dutenen hitzak eskertu dituztelarik. Gainera, euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak eskuinari eta eskuin muturrari gogorarazi die urteak igaro direla jada eta desegin zenetik, beraz aurrea egiteko ordua badela. Argi dago sufrimendu hori arintzeko eta aukera berriak irekitzeko, zauriak sendatzeko eta elkarbizitzan aurrera egiteko borondatea badagoela. Aurrerapen positibo horiek ordea batzuentzat ez dira nahikoak. Euskal presoen kolektiboak adierazpenen bat egiten duen bakoitzean, jarraian beste eskakizun bat dator. Hori guztia ez ahaztu, legeak ezer eskatzen badu ere. Arratsaldeko manifestazioen aurretik mahai inguruan. Igual zu gai bidez izarrek lehen esaten zenuenaren hilotik, ez da? Bai, eske Zabalzak esan dagoen moduan, eske jarraitzen dugu hori lege mendekoaren menpe edo aplikazioaren menpe, non ez dugu ikusten, ni ez nago ados Juken alabak esan duenaren inguruan violentzia justifikatu edo tonteatu edo lako hitz bat erabildau. Jarri behar gara bebai zenolako kontestua bizi gendun etaren violentzia izan zala. Eta nik ulertzen dut bera hitz egiten duela alaba moduan, baina badau momentu bat non liskar baten barne violentziak edo norke eragin aldau. Orduan, ni horrekin adibidez ez nago ados, baina bai nago ados hiperkorren izan dako zaurituaren esan duena, delitua dala. Eta ezin dozula aplikatu lege bereziak eta azken finean salbuespen legeak direla delitu bat zuk zure legeetan hartzen baduzu delitutzat. Orduan, badauzain bat ez, konfrontazio hor, baina gertatzen den azken finean da, aplikatzen den lege hori salbuespen jarraitzen dela, 40 urte pasata, hartzen jakela ez bakarrik hitzaile moduan eta bar, baina ez talako hartzen liskar moduan gertatu da Euskal Herrian. Eske hori bebai beste historia bat da, porque esaten dute, eske behitu izan da, eske eta giltzen zeuan, barkatu. Historia bat dago, nondik nora datorren, nora junzan, zergaitik sortu zan, nora zijoan, orduan ezin dugu esan, horrekin esan aldugu bai, apartheid batkarrik izan zala esala liskarra bat, nola esan gobernu bat, pertsonen baten kontra, eta pertsona horiek violentzia erabilita eskatuten zeuan, eskatuten ebiez, nik uste dut tergibersazio pilo bat egiten direla violentziaren inguruan, eta hainbat baina bai, mendekua, hor dako ikusten dugu, jarraitzen dugula estatu espainolatik jarraitzen dutela gure presoak, hori jasotzen egunero. Bai, gainera nik uste dute, badagoela, uste dute daudela normalean euskal jendartea estatuak baino asko beti pausa horreago doa, holako batez konfliktoaren dorioekin eta horrela, baina gero dago beste elementu bat. Gaur egun espetxe politika honek sufrimendua sortzen du. Indarrean dagoen bitartean, oraindik, pertsonek pailetu behar dute sufrimendua eta violentzia ere bai. Eta bidean ere bai, dispertsioak 16 pertsona utzi ditu bidean. Orduan uste dut, lehenengo eta behin egin behar da, moztu, amaitu espetxe politika honekin, bestela ari gara sortzen sufrimendu gehiago. Eta hori jada moztu behar da, eta gero hitz egingo dugu, guztion sufrimenduaz, eta reparazioa eta baina ezin duguna da, ahaztu, gaur egun, daudela senide eta lagun asko, daudela sufritzen, astebururo, violentzia bat. Bere hartzeakotzea, egitea kilometroak, eta hori oraindik ez namaitu. Eta presoek gehiago sufritzen dute. Orduan, lehenengo zeregina, nahi badugu ere bai, politiko edo egin behar duna da, amaitu horrekin. Hori da, niretzako da lehenengo elementua. Eta hor sartu, nire ustez hor jarri behar dira esfortzu guztiak.
Eta foro hauek eta horrela, ongitorriak eta beti hitz egitea, eta bakoitzak botatzea bere iritzia, ondo dago, baina nire ustez lehenengo dela ametsa egun indarrean dagoen violentziarekin. Dela, zuzen ere, estatuek indarrean mantentzen duten violentzia gaur egun espetxe politikarekin. Horren espetxeak aipatu egin dituzula, zer espero daiteke Jaurlaritzak espetzen eskumena izan da, zer espero daiteke presoen nauzian? Bueno, ez dakit, printzipioz ez gara izan behar eskorrak, hau da, ez dute izango baikorra, baina eskorrak ez gara izan behar, ezin duguna espero da okerrera jutea, behintzat. Hortik aurrera, borrokatu beharko du. Nik uste dut, argita garbi geratzen dela beti, kalean ez badago presio bat, gai politiko hau ez bada jartzen mai gainean, pausoak ez dira ematen. Orduan, jarraitzen badugu bide horretan, jarraitzen baditugu ekimenak egiten, jarraitzen badugu olako presioa bultzada egiten kaletik, segurazki, eskumena egon da kasu honetan erkidegoan, gero ezin duguna ahaztu daudela ere bai, dagoela Nafarroa eta dagoela ere bai, daudela preso asko daudela ere frantzisatuan, segurazki presio hori gertutik bestelako frituak emango ditu eta aukera gehiago ongo dira gradu aldaketak egoteko edo bentsat bizi baldintzak hobetzeko. Orduan, ez gara izan behar eskorrak. Nik ez dut espero, baina bai eskatuko nieke, behintzat eskatzea zuk dinozuna, bada eskumen batzuk ez direla, Nafarroakoak direla eta beste batzuk Ipar Euskal Herrikoak, baina erkidegokoak, gure erkidegokoak, izango litzateke lehenengoa, eskatzea preso guztiak erkidegokoak izan da, hemen egotea. Behintzat hori izango litzateke aurrepausu itzela. Zergaitik, sufrimendu hori behintzat zenide horietarako gutxituko litzateke. Hori eta zu bebai kompetentziak baldin badituzu aldaketa baikorrak egin aldituzu adibidez, bizabizetan, adibidez, edo bizitetan, 40 minutukoak izatean, eta ez dakit, hilabeten behin baldin bada, igual, zuk sartu aldituzu, zuek eskumenak dituzulako, bi egotea, ez dakit, ni pentsatzen dut, horiek izango lirateke, aurrepausu itzelak, eta gu gizarte moduan, gure presoak bertan baldin badauz eta bete baldin badituzte Estatu Espainolatik jasotako kondenak, bintzak euren bizi aferak oberen egotea eta euren zenientzako izango litzateke baietz horretan egotea eta eskartzeko eta gauza jarraitzeko, baina eurak eman behar dituzte pausuak. Hartu behar dute daukaten eskumenak, eta horren gainean, buelta bat emon dagoen legeari, eta bintzat, hor dauki esan kompetentziak aldatzea, hobetzeko. Eta, gaude hitz egiten preso politikoen inguruan, larun baten izan zelako manifestazioa, baina ezin dugu ahaztu, gaur egun zerren espetxea. Espetxea da, proiektu ekonomiko honen, indarrean dagoen sistema ekonomiko honen islada, eta gaur egun da, bertedero bat, amaitzen dira, normalean pobreak, eta hori orduan, horrekin kendu barik, baina, uste dut ere, izan behar garela bai itzinariak, olako espetxe politikekin ere bai, aldatzea era bat dagoen sistema kartzelarioa. Adibidez, ikusten dugu Zabaltzan azkenengo urteetan egon diren hainbat heriotza, suizidioak eta nik, eta hori bebai debatea ez, poliziaren eredua bebai lotuta presoarekin, nik flipatzen dut adibidez, Norvegian eta Suedian eta Holan dauzen kartzelekaz. Ez dut uste, amen, baina, bai dago, zuzenduta, reinserzio horretaruntz, lan eremu bateruntz, kapitalismoaren inguruan bebai, baina, azken finean, jendea, bere momentu txarrak izan ditu bere bizitzan, baina, erreparazioaren bitartez, eta hori bebai da jendearen bizitza erreparatzea, sentiaraztea gizartearen parte direla.
Ze asko, claro, gure, presoen kolektiboa badauko atzekaldetik pilo bat zera pisua eta dako hori babesa. Baina ahaztuarik badauzela eta gehiengoak dira razializatuak, pobreak, emakume pilo bat daude eta ez daude modulo bereziak eurentzako, ez daude bai amatasun modulorik, orduan horretan, aldaketak bai egin behar dira kartzela politikan. Ez bakarrik euskal presoen inguruan, baizik eta preso arrunten zera aferetan. Eta zuen uste solako ekitaldi topaketa bat, zeren isla da? Positiboa da? Olako topaketak egitea bai. Bueno, azkenean, bentsat bai ikusten dut positiboa beti, jende ezberdina elkartzen. Nik uste ere hor, beste biktima asko ere falta direla, hori normala da ere bai. Gero ere bai, kenduta foro horretan, baina sindikatu guztiak egon ziren, sindikatuak ere badaukate konpromiso bat presoen eskubideen defentsan, hori bai uste dut positiboa dela, eta olako espazioak transversalak eta horrela, kenduta eskuma espainola, PP ez dela egoten, badaukate bere interesa eta beti dira, konpartitzeko espentsa, baina, galdu barik ezin izan behar den ekimenaren edo bentsat larun bateko helburua zein den, eta dela zuzen ere presoen eskubideak bermatzea eta maitzea salbuespen legearekin. Baina, bai, topaketak beti dira onak. Nik esan bezala, edo ahotz guztiak daude, edo egia dago subjetibitate baten menpe. Orduan, guztiak balin ondo dago hitz egitea. Guazen hitz egitera, guazen gauza konpontzera edo bintza saiatzera. Baina, klaro, ez badira ahotz guztiak entzuten, niretzako erren gelditzen da. Eta oso ondo, sarek egiten duena, baietz, azken finean indarraken negurtzeko oso ondo datorralako kongresuak edo topaketak, baina hau lusatu egin nahi bada, entzun dezagun biktima guztiak. Bestela, niretzako ez dago aurrepausurik ikusiko. Amaitzeko beste gai bat jorratuko egingo dugu eta da Osakidetzako lehen arreta. Izan ere, gaur egon da Eneko Pascual, Lab Osakidetzako arduraduna telematikoki gurekin, entzungo dugu nola aritu den. Hain zuzen, Osakidetzako Lab sindikatuko arduraduna den Eneko Pascualekin egingo dugu bat zuzenean, eguerdion? Bai, eguerdion. Zeigarren olatu betean gauden honetan oso agerian gelditu da, ez da, Osakidetzak dituen arazoak. Nola definituko zenuke egoera? Egoera definitzeko erabiliko nuen hitza kolapsoa izango da, ez? Kolapso totala lehen arretan eta lan karga desbordaturik eta erabiltzaileok behar dugun arreta emateko baliabide eza. Pertsonal eta inbertsio falta ikaragarria eta egoera oso larria da baita ere espezializatuan. Ospitaleko presio asistentziala izugarria da eta guzti honi erantzuteko Eusko Jaurlaritzak errezeta bakarra da langileak esprimitzea, ez? Eta, ikusi dugu langile eventual prekarioak maltratatzen dituela, kaleratu eta gero langile jubilatuak lanera deitu edo praktikan daudenei lana debalde egitea eskatu. Guztia onartezina da eta 2 urte ondoren, fisiko eta mentalki oso ikututa dagoen plantilla, puntilla ematea da erabaki hau. Azaldu duzuenez dena den eta urteetan zehar egiten dituzuen manifestazioetan ikusi den bezala, azaldu duzuenez, pandemiaren aurretik ere arazoak bazeuden lehen arretan, hau da, arazoa estrukturala da, ez da pandemiaren ondorioz etorri dena, baina hala ere pandemiak ondorioak ekarri ditu, ez da, lehen arretara. Bai, noski. Pandemia aurretik ere egoera orokorrean larria zen eta lehen arretakoa bereziki, ez? Mobilizazio ugari egin genituen, eta 3 greba barne, inbertsio faltarengatik, eta lehen arreta azkenean desmantelatzeko bidean zegoela salatzen genuen, ez? Orduan, pandemiak ere ekarri duen lehenengo ondorioa, salatzen genuen egoera hau,
bere azaleratze brutala esango genuke, ez? Oso agerian utzi du salaketak benetakoak zirela eta egoera oso larria zela. Eta ondorioa gaur egun uste dut denon begiristan daudela. Lehen arretako estrukturaren ahultasun lotxagarria eta baliabide ez nahikoa daudela. Momentu honetan egoerari aurre egiteko. Abenduan bertan egin zen dituzten elkartaratzeak osasun zentroen atarietan, ordutik zerbait aldatu alda? Bai, esango genuke agian okerrera aldatu dela, ez? Lehen osasun zentroen ordutegiak gehiago murriztu dituzte eta presio asistentziala handiagoa da. Beraz, esango genuke prekolapsotik kolapsora pasa garela. Beraz, zein da eskaria Eusko Jaurlaritzarentzat? Azken finean, gobernuak neurriren bat hartu beharko du, lehen arreta bizirik mantendu nahi badu, ez? Guk argi daukagu, honen aurrean zehozer egin behar badela, eta ez badago konponbiderako prestutasunik, gu borroka eta mobilizazioak areagutuko ditugula. Baita ere ez duzuela greba baztertzen, ez? Esan duzue baita ere. Ez, egoeraren arabera ikusiko dugu gure mobilizazioak nola areagotu, ez? Ikusten duguna da, atzera bueltarik ez duen egoera batera hurbiltzen ari garela, eta hau iraultzeko bide bakarra dagoela, ez? Osasun publikoan inbertitzea eta lehen arretan inbertitzea, bai pertsonal zein baliabide aldetik. Plantilla indartu behar dela eta prekarizazioarekin bukatu behar dela, ez? Milaka langile prekario ditugunak estrukturatu behar dira eta estrukturari bere dimentsionamentua eman, bestela ez dugu egoera honekin bukatuko. Eneko Pascual, Labe Sindikatuko Osakidetzako arduraduna, eskerrik asko gurean izategatik. Emile, esker zuei ere. Zenolako iritzia edo duzue honen inguruan? Nola dago Osakidetzako lehen arreta? Berak esan duela nahiko argi, daude desmantelatzen, badara materia urte asko egiten, eta orain agerian geratzen ari da, bizi garelako orain dagoelako presio sanitario handi bat, baina daude desmantelatzen Osakidetza, laizzer ikusiko dugu OEak eta instrumentala saltzen, izteko pertsana, eta nuizot edo benetan 23 momentu mendik aurrera, ematen dugu erantzun potente bat edo serioa, edo abez aldatuko, egon ziren 4.000 pertsona eventualak kreatu zituztenak eta ez dute kontratazio berri egite eta gaude planteatzen jubilatuak hartzea, dago ja, lotxa barik daude apostu bat egiten neoliberala eta arriskoan jartzen gure osasuna eta gure bizitza. Hau, en plan jartzeko umore puntua, nik uste dut Eusko Jaurlaritza dagoela oiazko moduen bururik gabe. Alduena egiten, hau egiten, honek badaki inork ez duela dimititzen behartuko eta berak ez dau dimitituko, eta ni oso nahiko larrituta nago, daroat ia 2 urte eskibatzen COVID-a, baina aurrekoan esan zian oso informatuta dagoen lagun batek, jakin deizun guztiok urrengo asteetan kontagiatuko garela. Mesedez ez, Osakidetza gora, Osakidetza nahiko da desmantelatzeaz, nahiko da privatizatzeaz, gurea da, guk ordaintzen dugu eta gurekin nahi dugu Osakidetza. Mezu horrekin geratzen gara, ez da garlo, ondo ikuste oso. Mila esker gurekin egoteagatik, eta zueko goratu bihar hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Bihar arte.